Guretzako oso aberasgarri izan da, bentako proiektu bat izan dela. Eta orduan udalaz beti kontaktu ibili biharra eta beti bajun eta benetako informazioiaz biharri neoneran oso ondo ikasirouen bazelan webgune bat egin. Bentsaten dute nahiko gai izango ginela da webgune bat etxeko. Taldeko bate gauza baten moldatzen zen hobeto beste baten orduan, konturatu gara taldeko bat barik ezin genula aurrera jarraitu. Kaixo Mundua.eus fundazioak sustatutako proiektu bada, helburua gazteen artean konpetentzia digitalak garatzea da. Horretarako lortu nahi duguna da gazteak orain arte bezala kontsumitzaile digital izatetik pasa eta sortzaile digital izatea bilakatzea. Eta gaina sortzaile digital euskeraz. Horretarako webgune lehiaketa bat antolatu dugu. Kaixo Mundua proiektuak azkenean hainbat baliabide eskaintzen dizkio eskolari. Alde batetik daude errekurtso didaktikoak, bai idatzian eta pixkat irakasleari laguntzeko nahi horretan, eta beste alde batetik daude bideo tutorialak ere bai, eta horien bidez irakasle eta ikasleengana errezago hurbiltzeko erabat dela uste dugu. Nik alde batetik ikusten dut, honek balio izan da bela, eduki desberdinak lantzeko. Alde batetik informatikiai lotutakuk, baude WordPressa zer dan domeinu bat, hosting bat zer dan, ze askotan eurak horrek kontzeptuk ez dakixe. Baina horrez gain, pentsatzen dut izan dela, erronka batei talde morun aurrea zelan erantzun, horretan nipetzat dut asko ikasira bela. Eta bebai, herriko egoeraetan txertatzen bai. Adin honetako ikasleak ohituta daude Instagram eta bestelako aplikazioetan ibiltzera. Hau da, beraiek dira jasotzen dutenak, ez dira ekoizten dutenak. Proiektu hauek eraman ditu beste aldera. Hemendik aurrera ja ekoizleak dira eta horrela kontuan izan behar dituzte gaitasun batzuk. Gomendatuko nuke Kaixo Mundua.eus proiektuan parte hartzea. Oso proiektu polita izan da, asko ikasi dugu, ondo pasatu dugu ere, eta elkarlanean asko lan egin dugu, eta hori bereentzako eta guretzako ere positiboa izan da.